Zuztarretatik oinez, zaratamo, oinak uretan, burua lainoetan. Elexalde, Atxiturri, Semenimendi, Goikiri. Zaratamoko ibilbidea, udalerriaren erdigunean hasiko dugu. Elexaldeko plazako iturrian, kantari eta dantzari. Elexosteko plazatxuko Etxezuri eta Elexalde baserrien artetik igarota, Atxiturri basorako bidea hartu, Semenimendin barrena Elexaldera doan bidetik segidu eta barriro abiapuntura itzuli baino lehen, Enarriaga iturriaren paretik eta Goikiri auzotik pasauko gara, begiak bete edertasun ikusi eta bideak bete lagun egin ostean. Ibilbidea laburra da, ordu erdi ingurukoa. Edonork erraz egiteko modukoa, aldatza, ipurdi latza dala jakin arren. Zaratamo, Arratia Nerbioi eskualdean dago, han goiko hegian, burua lainoetan dauala. Basaurin, Galdakaon, edota Arrigorriagan gertatzen danaren zelatari. Oin bata Nerbioi ibaian sartuta dauka eta bestea ibai zabalen. Zaindari on bi ditu alboan zutik, Artanda eta Upo mendiak. Gaur egun be, basoa da nagusi Zaratamon. Larra barrian eperrak dira pagadietan usoak. Sasoi baten, dana zan hemen Arets, Arte, Pago, Gaztaina, Saratz, Leixar eta Intxaur. Hemengo leku izenetan argi-argi ikusten danez. Zugazti, Leixarrondo, Sagasta, Gaztaineta Makatzaka. Halan be, azken hamarkadetan egurgintzari etekina arinago ateratearren, baso sail askotan pinua eta eukaliptoa sartu da. Baina badogu aukerarik ondino, baso zaharrean kantari jarduteko. Mendirik mendi lainoa, adarrik adar usoa, ez zuk laztana besteri emon zeure mozutxo gozoa. Udalerria zati bitan banatuta dagoela esan geinke. Behekaldean, Arrigorriagari joten, Nerbioi ibaiaren ertzean, industria da jaun eta jaube. Goikaldean berriz, landa eremua. Eta hain zuzen be, paraje horretan dago gure abiaburua. Elexalde urigunea. Ingurua maite danean, ez dago nekerik. Auzo nasai horretan batzen dira San Lorenzo eleizea, eskola zaharra, pelotalekua, kulturretxea eta ayuntamentua. Zaratamoko udaletxea 1945ekoa da, baina oraintsu eraberrituta dago. Atzeko aldean, haurrentzako jolasgunea dago, Upo eta Artanda mendien adurpean. Orain kulturretxea dagoan lekuan egon zan lehenengo udaletxea, baita herriko tabernea be, eta plaza alboan frontoia. Zaratamoko hainbat pelotari jagiren eta txapeldunen txoko txiki txukuna. Hementxe ondotxuan dago Bastegi eta baserria. Itxukeriaren sugarretan erre eben gerra denboran, baina gero, zorionez, barriro berregin be bai. Plazea atzean itxi eta espaloi zabaletik jarraituta, Zugazti etxe dotorea ikusiko dugu aurrez aurre. Lehenago baserri izandakoa, 2011garren urtean barriztu eta jatetxe bihurtu eben. Bertoko jangaiez eginiko lapiko gozoaren usaina dator sukaldetik. Jatetxearen ezkerreko aldean, San Lorenzo eliza ederra dago. 16garren mendearen hasikerakoa da, eta egitura zapaltsua bada be, arkupeetan erromatarren garaiko hilarri bi dagoz. Batean, lauki bikotzaren barruan, izaki baten burua edo agiri da. Eta sasoi haretan berton lekututako herriaren erakusgarri izan daiteke. Besteak berriz, gurutze itxurako irudia dauka. Biak ala biak dira, orain dela 2000 urte gure lurretan izan ziranen lekuko. Elizearen ondoan dago abadetxea. Urtean zehar, hainbat jai ospatzen dira Zaratamon. Horrein artean, aitagarrienetakoak San Lorenzoak dira. 3-4 egunetan jai egitarau mardula, pelota partiduak, herri kirolak, Txirrindulari lasterketa, euskal dantzak, kontzertuak eta lehiaketa gastronomikoak. Danentzako, danetarako eta danetariko ikuskizunak eta jardunak. Gure aurretikoek dinoenez baina, lehenagoko jaiak bestelakoak ei ziran. Zaratamoztarrek jaietarako etxea karez zuritzeko ardurea hartzen eben, Untzurbeko karobitik karea ekarrita. Eskupuntape erre-erreta eukiten eie bezan behar hori egin ostean. Jaietan, etxea konbidaduz beteten zan, eta janari berezia prestetan zan. Jatetxearen eta San Lorenzo elizearen artetik abiatu eta Elexosteko plazatxura helduko gara. Hona ekarten ebezan baserritarrek zuzara egozan behia kidixkoa emoteko. Aurrez aurre, etxe zuri baserria dago, 18. mende hasikerakoa, eta etxebizitza bikoa. Horma zurian ikusten diran hageek ederto erakusten deuskue etxearen egurrezko egiturea. Bestaldean, Elexalde baserria, nahiko erabarritua gaur egun. Etxe bion artetik abiatzen dan bidetik aurrera jo, eta Lataurre parajeko bihurgunean ezkerretara egingo dugu gorantza. Tontortxoan, Eskoialdean, Bistalegre barrena eta Lastainetako landagunean Bistalegre baserria dago. Etxea bere deituraren jaube da, eta ez da soli-solia izan behar zergatik dan jakiteko. Inguruko mendiak zoragarri ikusten dira. Ganeko Gorta, Pagasarri eta Ganguren. Beraz, gogotsu ibili ezkero, egin daigun bidean geldialdia eta hurreratu gaitezan baserri bueltara. Bizkaia zeinen polita eta ederra dan ikusteko. Merezi du dau. Bidera itzuli eta aurreratxoago, ezkerretara, basabidetik ekingo deutsagu Atxiturri basoa zeharkatzeko. Atxiturri, ura darik begitik, ifar freskoa pinuditik, ornoak hire gereizpetik. Lehen, urbegia egoan Atxiturrin, orain agortuta dago baina, eta ingurukoak bertara etorten ziran edateko uretan. Aldatza lautuz doan neurrian, eskumatara doan basabideari muzin egin eta aurrera jarraituta, bapatean, Semenimendi menditxoagaz tupust egingo dugu. Aurrerago, bidea bertan bera itxi eta ezkerretara urteten dauan zidorrari jarraituko deutsagu, harik eta Madariaga auzora heldu arte. Eskuman dagoan eraikina, koloreduna, orain Arati nekazal turismoa da. Lehen, Madariaga baserriaren kortak ziran, baina orain ez dago mandeuliak astintzen ibili beharrik. Begira nago, begira, madari usainera. Arbola ugari bai, baina madaririk ez. Horrek, albo baten itxi eta handik lasterrera, eskumatara dagoan bide zidorretik, Enarriaga iturrira helduko gara. Orain arteko ibilbidean, atseden txiki bat hartu eta egarria kentzeko aprobetxau gura izan ezkero, aukera ezin hobea duzue oraintxe. Lehenago be, ura edateko hona etorten ziran. Bogadea egiteko ostera, Untzurbeko trokara. Eztarria ur freskoagaz busti ostean, kaminora bueltau eta aurrera jarraitu baino lehen, bidearen eskoiko aldean labadero baten aztarnak ikusiko doguz. Arriaga errekastoaren gainetik pasau eta soloz inguratutako Goikiri auzora helduko gara. Eskumatara, izen bereko baserria dago, eta horren aurrez aurre Goikiri Etxebarria. Beheratxoago berriz, beste bi dagoz bidearen alde banatan. Bitzuok dabe Goikiri Beaskoa izena. Batean ateak irrinkari eta bestean txakurra zaunkari, ateari emoiok koipea eta txakurrari ogia. Goikirin solo eta hortu ugari ikusi doguz. Piperra, tomatea, patatea, indabea, danetarikoa. Baita Bizkaialdean aspaldian ereiten ez dan laborea be. Dagoeneko belegituten hasita. Baten batek lehengo ohiturak errekuperau gura ditu antza. Bidean aurrera eginaz, Leitxarrondon, etxe adosatuen parean ezkerretara birau eta barriro be Elexosteko plazatxuan agertuko gara. Hortik Elexaldeko iturrirako bidea ezaguna jaku danoi. Kantari gatoz, zaratamo barru-barrutik ezagutu dugulako. Baina bihotzetik triste bidea amaitu jakulako.